ematen nahi. Antxeon, zer da onena? Bueno, onena eta txarrena. Bizitzako, ez dakizu? Bizitzakoa? Bueno, bizitzako, bueno, bai, gitxi gora bera. Ez dakizu ze pasako dan? Naiz nizalea, Jakinda, egiten duzulako, eta ez jakitie da, onerako eta txarrerako. Batean, lehiaketa bat ez, tertulia, filosofia tertulia bat. Ez, lehiaketa bata, ez dakizulakon, ze pasako dan Garbilosen, ba ikusi? Ondo, ia ba. zela gure lehiaketa, ondo. Gregorio Santi perutan aia, Xabier Irati. Bueno, Gregorio Santi, zer moduz? Ondo. Urua garraiatu ezin da, berriz ere hemen. Gregorio eta Santi, emeretzi zaio, emeretzi! 6.675 euro lortuta, eta, klaro, ez da genik hau onerako edo txarrerako, animoak emoteko nadalako, baina gero, ze amets gaizto, batera! Urrezko galdera, amaikakoa, asmatuta aurreko saioan, urrezko galderaren erbia bebai, gainera jakinda, bigarrena zein dan. Bueno, Gregorio Santi, ze emozio, dantza, azken aldi honetan, zer moduz? Ondo? Bai, bueno, berriz esaiatzea. Ondo, disgustuek enduta? Bai, izu, pasatako gauzek. Xanti ikusten du nik baikorrago, Ba, nik hau nago, ez ultra sartu ez dakitea. Lepantoko guda bukatu bezala esea. Etxera, bezedez. Esaten gabiltzal ere gozatzen ari garela, zuekin programara. Ia gaur be oso ondo pasatzen duen, eskerrik asko benegotiarren ongietorri. Aurrera egiteko prest, Perutan, aia, 3. ez? Zer moduz bikote? Ondo, gustora. Bai? Areri gogorrak, Bai. Gogorrak. Bai. Baina, zuek ere baduzue gaztetasunaren zera hori. Bueno, ez dut esan nahi zuek. Gazteagoa direla hori. Nabarmena da. Segi. Nabarmena bada. Peru, soinketako irakasle izate horretan, hori zara ikasketak da egiten. Hortik, 1000 luzerako ze aplika genezake? Zure ikasketetatik, diot. Zuk behin esan zenun. Kontuz? Entrenadore pertsonala zenekala. Zer neukala? Entrenadore pertsonala. Esan nuen hori, Bai, Jo, esate du ni gauzak, Bai, dana usta. Beste bat ilaskintzat edo. Ez? Eskaintza da, alegia, ondo ulertu dut. Peru dio, ilaskiri soinketa zerbitzuak emateren truke, zakua jaso nahi dut. Bueno, zan gaizkengo. Zuretzat ez, noski. Ilaski, onartzen dugu tratu hori. Nik beharko neuke, benetan. Pasentzia asko dako zu, Peru? Bai. Zaguaren truke nahi duzu guztia. Tratu egiteko prest. Naia, kontratu honetan zure ekarpena zein izango da. Bueno, nik animatuko. Entrenatzailea guazu Peru eta gero nahi ondoan. Gainera horrela, nik animatuko. Iaski, beste flexioa, animo bikote sorte hon. Xabier eta Irati, igual Xabier bai dantza batzuk edo egiteko. Bueno, ze moduz, ongi etorri. Kergasko. Irati, Xabier, Irati ze izan zinien, klasekideak eta orain lagunek zarie? Bai, hori da, arkitektura batea ikasi genuen, eta, bueno, orduan dio lagunegea eta hola, eta, ba, oi, pues beak planteatu ziten etortzea. Xabier, erantzunkizun orduan zeurie. Bai. Irati ekarri zu arrastaka, miluzera? Bueno, entzait asko kostau, Bueno, ze intentziorekin, zatozte, Xabier? Bueno, bari, ia bintzat denengo programan gehatza lortzen dugun. Eta ondo pasatzea. Gerokoak. Oso ondo. Arkitektura ikasi izan dugu, Xabier Iratirekin, ikusentzunezko ibili zara, eta dantza konpainia batean basabiltze be bai. Bai. Aurretik miluzen egondako epe bai, gauza asko, ez da? Ze kurrikuluma. Ja, ikuste duzu. Aurrekoan miluzen, aurreko miluze hartan zer moduz? Ondo, nea nahiakin etorri ditzen da, 5 programa edo, eta ondo. Oso ondo. Hori gainitzea, asmoa, ez da? Hori da, a ber. Irati, eta zu ikasi. Bai. Arkitekturetik gero? Bueno, indut alojamientos turísticos, guain administrazio eta finantzak iten nahi naiz, eta komerzio internazional baita bi masterren egin baztuzen. Azutan eukan, bai. Gero doktoreare bana izan biologia. Hace maila, ikasi da ikasi, etengabe. Bueno, gustatzen zait. Eta gero lana, badago? Bai, klaro, lana bitarten. Xabier eta Irati, eskerrik asko etortzi erren, eta sorte hon, haupazuek. Eskerrik asko. Ze kopuru, Ilaski. Bueno, ja, handia ziren, baina beste koska bat gora egin da. Gaur, jokoan, 110.000 eta 400 euro. Esan dezantzu. 110.000 euro. Eta Alegiako lagunak bueltan dira. Ikasi duteia, Alegiakoak txintxarria baitira. Txintxarri hotxa egiten, mesedez. A ber.
Begiak itxita, txintxarri pila. Hau zuek, oso ondo bien Gaur bai. Gregorioren bigarren herri gustukoena izango da. Igual lehenengue. Alegia, bai. Igual bai. Lehenengoa guain. Lehen maia bihurtzen. Bai, baina, juntzian eta ja. Bai, parean daukana da guztoko. Arrastasiko gara upasuek, hasi puntua pilatzen. Eta lehenengo taulan, lehenengo arrastoa, Gregori eta Santi erantzuten hasteko, hause, jatetxe askotan jarri ohi dituzte. Mantelak. Bai, venga. Mantelak. No? Platerak. Oite, ere? Taperrak. Urez bete behar da, zentzua edukitzeko. Lore... Bai, loreontzia. Botilla. Botilla. Bitxarra. Atera zen? Bai. Janaria botatzen duzu bertara. Bai, arrastoa... Jarri ere igual izan diteke, baina badago horretzen. Gregorio Xanti, zerbait? Aska. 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 Nola da, fuente de chocolate eta oitakoa, fuente txurri jaro. Hori guztia, da erantzuna. Bai, janari txurri jaro. Guztitzeko eta... Nahi, oi. Xabier Riati. Eltzea. Aldatu pixka bat, Piste erraldoi bat, arrainak bizi dira bertan. Akuario bat. Bai. Piste erraldoi bat, akuario bat. Irugaita puntu erantzara. Bigarren taula, Peru naia eta hause lehenengo arrastoa. Matematikan ikasi genuen zer den? Batuketa. Adibidez. Bai? Logika. Seno. Aritmetika. Seno. Anatomian ere, bai. Azalera eta geometria gaian zailka daiteke. Triangelua. Eh? Triangelua. Pitagoran. Pitagoras. Geometria. Zerbait? Karratua. Lapurdin antzeko izena duen herria dago. Oso ona, Bai. Angelua. Angelu erean agota. Oto! Peru! Garo puntu. Xabier Irati, hirugarren taula estrenatuko diguzue eta lehenengo arrastoa, hau. Hiru aditz, ekoiztu, landu eta eragin. Errota. Baratza. Landa. Paperezkoek usaina botatzen dute. Lorea. Fabrika. Tolosan, beste. Ondo! Lauro gita puntu. Badago zuie? Tolosan garai batean. Bai, eta belauntzan ere bai. Ura kutsatuta eta Ibaia, kolorez. horia, urdina. Gorria, oso Azarra polita izaten zen. omentzen. Bestela Durangoku edanok, bai. Bai. Uf, useine? Andertu Hernani ere badago bat, dena dela. Itxura polita markagailuek alde batean. Xabier Irati, iritsiko dira puntuak. Adra. Gregorio Xanti, dantzan zuek orain, imintzioak. Pero eta naia, hartu lekua bestaldean. Goazen ba, denbora. Hasi? Txupitua. Ez, ez. Feministiku. Bai, Vale. baina zer da? Eskutan duena, zer da? Asmanan. Ez. Zurrupatu. Bai, Pajita. zer kordea edo... Bigarrena. Bibolina. Pianoa. Orkestra. Banda. Musikaria. Kompositoria. Zertan ari da? Konposatu. Ez da idazten ari. Ari da? Komposatzen. Ez. Leku bat? Bai? Musika eskola. Kontserbatoria ondo, bai. Hirugarrena. Taberna. Tabernaria eta mozkorra. Konkretuki zer da? Tabernaria eta txikiterua. Oso ondo, eta azkar?
Zer da hori? Zurrupato, Ez. lastotxoa. Katximba. Bai, zera, bai. Demora. Lama ditxo zorion. Azteko, lore bat. Bai. Eta lorean polena. Polena zen behar genuena. Alergiara guzti? Bueno, Bai, ondo. Bi, 40 puntu. Pero batzu nahiago polena, beste nahiago katximba. Bagoitzak bere zaletasunak. Ez. Pero nahi hartu lekua, Xabier eta Irati bestaldean. Lehenbiziko puntutxoak, bikote? Ea lortze ditugun, A ver, va. Demora. Txaramutxat. Eta hasi. Gidatu, autoa. Mendi... Ez, non dabil? Mendian. Ez? Itxasoan. Hori bai. Ah, vale. Barkua. Pilotatu. Konkretuki, Jatea. oso ondo. Aingerua. Aurdun? Ez. Erregea. Ez da erregea, ez. Etxea. Piramida, faraoia. Ez. Sua. Bai. Sumendia. Ez. Nekazaria. Ez. Olentzero. Bai, eta? Ah, ikatz... Ezer? Txindorra. Ez? Ikatze Ikatza. egitea. Ikatza. Ikatza. Ah, bale. Altxa, Ordute- barra altxa, osea... Kaskoa. Langilea. Bai, ados. Langilea. Bai, jornada. Bai, baina zertan ari dira edo? Zubia iotzen, ez. Ez. Grua. Agrua. Grualaria eta gidaria. Grua Grua gidaria. Eta... Eta grua, bai, ondo, Bai. ondo. Ondo. Jatea garabia eta... Egia da, zer, garabiko ikatza! Peruk publiko zaila zuen, egia esan. Arkitekturako bi ikasle eta zuan grua. Horrela. Perege zehazki ez da horrela. Alere asmatu. Ondo. Oso ondo, dana, kiruro gina, hau pasuek. Xabier bereziki traia hemen gorputza dirazpenean eta? Ez? Uste gaur ez ez. Dantza, koreografia, bueno. Bai, Irati, bai, bai. zuk egin berko dituzula nagordon, hartu lekua. Jazer. Gregori eta Xanti bestaldean. Prest, 3. errondarako. Beste 3 kontzeptu. Demora. Pentsatu horrena, Eta hasi? Hasi. Gidaria. Bai. Kotxea. Gasolindegia. Gasolinera, gasolinera botatzen. Hori bai, gasolina bota. Janaria. Kroketa. Metxamela. Pero, Lasaña. Beharrukoa, korgeta, San Jacoboa. bai. Ze hona. Uf. Beisbola, Beisbol pitxerra eta jasotzen duena. batelarea. Bai. Bai. Pitxerra. Pitxerra da. Pitxerra, katxerra. Pitxerra da. Ondo. Bateatzailea, denak agertu dira. Apuntatzen hau, nire... Rankinean. Ez, zerrenda egitekoen zerrendan San Jacobo erosi. Buah. Esan eta zein bidi. Ordenatu behar izan da, Gregorio, kroketa, lasaña, San Jacobo, Ze orden. onenetik txarrenera. Eske denak ustez eskrit. San Jacoboa bereziki. Niri be bai, San Jacoboa, Kroketak eta lasaña. Bai, niri bai hori. Bai. eta gero San Jacoboa. Ba, erosketak egin eta San Jacobo erosi. 3 puntu! Ondo. Jeroglifikoak, eskerrak laguntxuek aran. Noski. Bai, aztu, zer egin behar, da, antxora aldutik, 60 puntu. Ziren, Ondo, 60. eta orain? Bestela bere ere ez dauzkate azteko, puntuak. Vale. Eroglifikoak ere ez dauzkate azteko, bueno. Eroglifikoak, Gregorio Santizebekin hasi, aholku txiki bat lagun moduen, bota irudimena. Bai. Esan gauzek esaten, lagun izateko guk, lehenengoa denpora. Garbitua paleko. Aguro. Ura. Nola dago? Uretan. Baina Eta zein bestea? nahi dugu. Hautsa. Bai. Hautsa. Bia, ikuste ditugu guk nahi duguna utxik dago, bestea beteta dagoelako urez. Orduen, urdune ez, utxa dagoena bai. Utxa. Utxa, oso ondo. Ikusia, Xanti. Ondo, bigarrena, denpora. Atzoen nuen ezer. Nor da? Abeslari, hau, Irlanda. Hori.
James Blunt. Ez. Bestea, joder. Calvin Harris. Ez. Ez. Irlandara, moñoño. Hori. Zer? Irabazi. Atzo denuen ezer? Jakin. Ez. Erosi. Ez. Bestie? Bestie, an, Zein da? Ed Sheeran. Ed Sheeran. Beraz? Edan. Que gezurra da. Gregorio kasi erantzun egin du. Edan. Ez, doño. Ez, gezurra. Orduan ezin asmatu. Claro. Eroglifikoarek enau definitzen, ezta? Gezurra danez ezin asmatu. Vale, Peru naia zegoen txanda. Eta eroglifiko pare bat, fresko, asmatuko ditugu, noski? Espero. Lehenengoa, denpora. Up. Eskontzan jan genituen, Kanapeak. oso ondo. Kaletran, up, filmako fotograma hori, kan, up, eta ea herriak pluralean, eak, kanapeak. Oso ondo. Errezei, naia, eroglifiko zer esateko? Chupau. Txupau, kontuz, Eroglifiko gero asarratu egiten da, Bigarrena, denpora. Oporretan joan ginen, Limara. Moi. Limara. ez? A ver, moia. Ez. Ah, lima. Vale. Milara. Milanera. Malira. Malira, oso ondo. Lima silabaka alderantziz. Eta orduen ma hori lira doa hasierara. Malira, oso ondo. 1 puntu bikote. Haupa. Javier Oteiati, eroglifiko batzuk asmatzeko gogoz. Seguro. Asmatzeko gogoz batik bat. Gogoa ezinbestekoa da, Bota aukerak. Ia esatzen dugun, guztion artean. Venga, lehenengoa denpora. Gobeta, mendi. Bai. Koko erdea ikusten dugu ko, beta letra, eta menda, hori igaitxiko ordezkatuta. Mendi, kobeto mendi. Oso, irati gogoaz gain, talentuara egarri du. Gogoa. Bigarren eroglifikoa, Xabier Irati, denpora. Nola etorri zera? Patinetean, Ia, ikusi? Patinetan. Patinetan, bikain. Aurren izkeran musuari pa esaten diogu, pa, tin, erdia pa, tin, eta horren barruan dago, patinetan. Oso ondo. Bakizue, ibiltzen eta... Bai, karrera egin nuen hortan ere. Elektrikon. Bueno, puntuak ere gora. Elektrizia, 1 puntu gehiago zuentzat. Eta aurrera orain, ilaski, inguruan, denok izaten dugu lagunen bat, konsolatzen bereziki trebea eta ez dena. Saiatzen dira, baina pixka bat urduri nagota, lasai. Hori da, lortu ezin dudana. Bueno, estilo horretako norbait, ari da, liburu denda batean lanean, ez da broma, Izaro Jauregi, joan da denda horretara, eta begira ze mezuak. Bakarrakoa zara, zure motan, alegia. Bakarra, baina, bueno, zure multzo txiki horretan bakarra zara. Edo ja, animo gehiago nahi duenan entzat, guztiarekin ahal zara. Wow. Euskararekin iguale. Bueno, animo, eskerrik asko Izaro bidaltzeatik. Eta guztiarekin ahal zarete zu. Upa! Bai. Bakarrakoa, Polita performance moduko bat, egingo balute aleikoek txintxarri hotxa horrela oea jarriz, eta Gregoriok eta Xantik miluzeko eskua abestu, horren gainean. Txintxarri hotxa mesedez. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Zer da, hau! A ber, mesedez. Gauza ari garen azten. A ber, bideo bat, inaut eta neuretzat topari. Eta hurren urtean Broadwayra. Hau pasuek! Ea txintxarri hotxa entzutenen, komo inarekin batera, Gregorio Xanti. Lehenbiziko eskua. Ze eguraldi dator, dio enuntziatuak. Baztango zein udalerri da argazkikoa. Amaiur, Aniz, Elizondo edo Arraioz. Arraioz. Rebotea. Aniz. Oso ondo? A letra. Gregorio Xanti, nola du izena argazkiko zine zuzendariak? Telmo Esnadal, Asier Altuna, Koldo Almandoz edo Aitor Arregi. Koldo Almandoz. Oso ondo?
Ka batzuk? Koldoren K. Eta entzun? Ze urtetako kilometroaken erabili zen abesti hau, 2003, 2007, 2011 edo 2017koan. Zazpi. Bai? Vale. 2007an. Zalantza, 2003. 2011. Zondo. Nolatan irati, seguru zinen, edo? Ez esatekena da. Eskan minuta bezala aitortu duzu, edo? Ez, nire bizin bueltak net eta ez. Bai, Ez dugu gehiago batetuko, aurrera ingo dugu noski. Gregorio Xanti. Nola esaten da burusoila, erronkarin, mozkorroa, lixa, diztirua edo ilukeza? Zein izango zinopezu? Lixa. Lixa, venga, lixa. Lixa. Ilukeza. Ilukeza? Mozkorra. Hala bai, maitasun handiz. Batzuk? Aurrera ingo dugu. Bai. Eta berriketa dator, Nola du izena entzun duguna bestiak? Je t'aime moi non plus. Mon amour tous les jours. Amour, edo tout l'amour du mol. Je t'aime moi non plus. Horrela esan da, jode. 30 eta 60 puntu ere bai. Te? Zer eguraldi dator, ganoraz egiten eztenarekin beti mesfidati. Begira. Horrela edo? Bai, aurrera ez da. Bai. Non dago atxa olerki elkartea? Senperen, Balmasedan, Amurrion edo Zizurkilan? Senperen. Zikain. Oso ondo. Ixa? Oiko lerroa argi. Bai. Ze eguraldi dator? Rastoak hori dio. Etxe kaskarrak, ekai. Probatu nahi duzu edo? Aurrera ingo dugu. Aizkeneko Zer? Bai? Ez dakit, ez. Aurrera ba. Nola du izena, argaziko tenislari ospetsua, Xanti? Andrea Gassi. Hor, iliordearekin igual? Horrez. Hori berea zen? Bai. Gero izan zituen. Bai, seitxun galdiuzun, bai. Eta Estefi Grafegas dago ondino? Bai. Irauten doi, Zian munduko #1 bize. Elkarrekin. Guain baiz. Bai. Bai, Utzi tenisa eta... Hori da, venga, guazen Gregorio epailea. A ber, etxe kaskarrak ekaitzari beldur. Out, edo in. Barruan. Tomo baina, bigote. Oso ondo. Peru naia, eskua usteguena izango da eutxi, eta honela dino bigarren eskuak. Adierazgarria da. Zein urtetan ez zuen irabazi Frantziako turra Miguel Indurainek? 81, 83, 85, 87. 87an. Oso ondo, Peru. Txirrindularitza zale, Peru? Alere asmatu, letra, agertu da. Argazki bat, zerritako inauterietakoa da. Etxarri aranatz, unanu lesaka arantza. Etxarri, aranatz. Errebotea. Lesaka. Errebotea. Arantza izan bajas. Ez, unanu. Bai, zeba? Ez, jartzen duen... Bale, unanu. Oso ondo? Ze jartzen zuen ba? Kasa elektronikoa eta kasa hoi... Arantzan. Arantzan ez da esaten hoi. Arantzan kasa hitza. Ez dakit, Beste asko bai. Perutan naia, entzun. I know, God knows, we know.
God I want knows. to break Hau free. zizigu, Peru, ondo ari data. Barkatu jaski. Orain, Peru naia. God knows. Bale? Ba beste letra batzuk argitu zaizkigu, eta ze kolore du nagusiki San Pedrotarrak taldekoen elastikoak? Morea, rosa, gorria, urdina. Moria. Hau zuek. erre. Aurrera. Nola esaten da bihurritu, elgoi barren? Inorkatu, trukatu, zilatu, lamindu. Trukatu. Oso ondo. Oh. Trokatu esatu dugu, Ogaz. Bai, Trokatu, bai. Ederto. Ba, agertu da. Adierazgarria da. Aurrera goaz? Entzun. Ua! El casero. Potato, taldea noski. Segitan sortu zen Potato taldea, Gasteiz, Iruña, Bilbo, Donostia. Iruña. Errebotea, Gasteiz. oso ondo. Arabako patata. F. Askatzeko aukera, Xabier Irati, ez. Bagoazen, Peru nahi aurrera. Ze eskultorerena da Eusko Legebiltzarrean dagoen Izaro eskultura? Txillida, Oteiza, Ibarrola, Basterretxea. Ote izana. Ikote? Naizena, bai, esan. Basterretxea. Oso ondo. T. Askatzeko aukera be bai, No? gaur egungo joerei buruz ari gara. Bat falta zait. Zein? Azken aurrena. Peru naia? Ya está, Bai. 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 Esan? Telefono garestiek zorroa beti merke. Zuzena da? No. Ai! Kodina, bale. Eta beste komoin bat irabazteko aukera ere bai. Xabier Irati, 3. eskua. Bat edo bestea. Nola du izena? Argaziko arrainak. Letxugorri, Xabiroi, Krabarroka edo Bixigu errege. Krabarroka. Ona hau, Ez da zur. Bai. Ah, Lana egin behar, ez da? Zu merezi. ez. Nola du izena? Pablo Bergerren animaziozko film saritua. Irati. Robot Dreams. Bueno, izendapena Oskarretera eta bar, oso ondo. Bai. Aurrera. Nola esaten da? Mespretxatu, zuberoan. Maetu, zitoindu, puztatu edo bikandu. Bat. Bai. Zu. Bai? Maetu. Gregorio Xanti? Bikandu. Bikandu. Bikote? Zitoindu. Oh, Puztatu da ba? ene batzuk? Eta erne? Bazter guztietako txokorik ederrena. Agur sorlekua. Nola jarraitzen da bestiak? Zuri ene bihotz maitakorrena, zuri ditit ene ametxiko xoenak, zuri dagit amorosena edo dagokit amodio esatearena. Zuri ditit denea metxiko xoenak. Zuri ditit ametxiko xoena. Ondo? Aurrera? Bai. Nola du izena argaziko herriak? Albizur, Andoain, Aia, Orendain. Orendain. Hau pasuek, oso Ondo. ondo. Erre batzuk? Alegian ere zarata. Bai, hori zen, Gertu daukazu eta. Bai, ni bai. Bai. Askatu nahi edo? Aurrera. Nik ez.
Zenbat aldiz? Esan du. No! 5, 7, 9, 13. Amairu. No. Gregorio hori zen, Dantzan eta zematzen. No. Amabi. Ja, Gregorio gorain parranda horrela egiten du. Dantza, baina badezpa da. Xabier Irati? Zer diozu, Jai, Bai? Eskatu ingo dugu? bai. Ezin izan nagusi ardurarik nahi ez duenak. Zuitxura txarrik, Oso no! Eta bigarren komodina, markagailu bakarri danok, 240 puntu, Gregoriok eta Santik eta komodin bat, 220, Peruta naia, 230, bi komodin Xabier Irati. Markagailuak ikusten duzu hemen, iaia berdinketa teknikoa daukago, edo zer gertatu daiteke, komodinen aldea bai, sorte honi dut aldei. Lehenengo errondan, zein da zuzenan, 40 urte edo gehiago dituzte. 40 edo gehiago. Vale. Beyoncé, Imanol Agirretxe, Patricia López Arnaiz, Amets Arzailuz, Nerea Loyola, Jon Plazaola, Miren Amuriza, Xabi Paia, Maialen Lujanbio, Aitziber Garmendia, Sustraiko Lina. Maialen Lujanbio. Neura Dinonek. Alegia? 76. 47 urte. Nik 8. Peru naia. Xabi Paia. 41, honek. Xabier Irati. Aitziber Garmendia. 41. Gregorio Santi. Pues, igual, hainbeste ez izango ez. Miren Amuriza, eta ez. Bikote? Nola Agirretxe. Vale. Ez, abi futbolari ez da? Bai, Miren Amuriza. 34 urte, Perutan aia. Sustraiko Lina. Honek 42. Xabier Irati. Imanol Agirretxe. Hogeita hamazazpi. Perutan aia. Amets Arzailuz. Iaz, bete zituen 40. 50 puntu daude planto egiteko aukera. Peru naia. Aurrera edo planto? Bikote? Planto. Bazuentza 50 puntu. Eta Nerea Loyola zen okerretako bestea, 39 urte. Bigarren errantaragoaz, Perutan aia aita santuak izan dira. Francisco Benedicto 16, Joan Pablo 2, Franco Battiato Pio 12, Andrea 12, Joan Paulo lehena, Dante Alighieri Paulo 5, Alexandro lehena, Joan 23. Peru naia? Francisco. Gaur egungo aita santua. Xabier Irati? Benedicto 16. 2013 eta 22 urte bitartean. Bai, Juan Paulo 2. Poloniarra. Perutan aia? Juan Paulo, lehenengoa. 33 egunez izan zen hau. Xabier Irati? Juan Pio zen. Baina ez da, baina Juan. Ah, bai. Komodina jartzen. Ez komodina. Bikote? Bai? Pio 12. 260 aita santua. Gregorio Santi? Joan 23. Garrena. Ondo? Peru naia? Andrea hori. Hau, asmatua da. Xabier Irati? Azken, erantzun zuzena. Ez, bi. Bidare. Bi, parkatu, Bi, bai. bi eta bi. Bita bi. Osa, asmo egoraka. Ez. Bai. Asma emarraka. Beraz? Ezin dira bi komodian jarri genera Ez, bat bai bizirik jarraitzeko, nahi izatera, baina ezin da osatu. Vale. Xabier Irati? Alejandro lehenengoa. Zuzena da? Gregorio Santi? Ez, komodina, ez. Komodina daukazue? Paulo 5. Ah, vale, claro, bestea da Franco Battiato. Franco Battiato aita santu.
Papa Paulus, 150 puntu. Eta hirugarren errondara goaz, Xabier, irati zebek erantzuten hasi, bi komodin hortxe dituzu oraindik, abeslariak dira. John Legend, John Lennon, Elton John, John Basaguren, John Travolta, John Fosse, John Maia Soria, John Gurrutxaga, John Moncayola, John Bautista, Johnny Cash. Bai? John Lennon. The Beatles. Elton John. Sir Elton John. Peru naia. Johnny Cash. Zinestekoa. Xabier, irati. Eta Chris. John Travolta. Aktorea eta abeslaria. Gregorio Santi. John Legend. John Legend. Ondo. Peru naia. John Gurrutxaga. Arima abeltza taldean besteak beste. Xabier, irati. Komodine. John Basaguren, Izaki Gardenak, Pasadena. Komodina dukazue. Komodina du. Gregorio Santi. Bai, komodina. Eta John Maia, bertsolari eta abeslaria, argitu da. Eta horreta puntu gehiago. Markagailuak, 750 belauntzan, Gregoriok eta Santik. Peru naia, 250. Xabier irati, 250. Zuen bete beharrak ondo baino hobeto eginda. Baina gero lehiak eta jokoa. Zoria ere hortxe tartean sartzen baita. 40 puntutxu hasierakuek, bitu. Bai, Hasierako Xabier irati bikain ibili zaretelako. Bai. Kanpotik ala ikusita dituztegu. Zuek gustora? Oso ondo. Gozatu dugu. Itzulera, labur txamarra, Xabier, ez da bukeran? Bai. Horreko 5 saioko marka hori gainditu nahi genuen baina. Berriz ere etorri noiz bai. Eta segi fin, segi ikasten, irati. Oida. Este karrera bat ezer arte. Apo, bikoia, Ape! Final erdita berriz ere, eta Erne, lobby berri bat sortzen ari gaita, bizkanaka. Gregorio da Xanti. Sufritu ere egin dugu apur bat, Bai. Pero aixe saieratuaren arren, Peruta naia, egonkor, aurrera eta aurrera. Gero sokatira. Ta? Sokatira ez aguria. No, Bueno, bada. orain arte ez. Orain arte ez, gaur akaso bai. Erne, entzun ondo, bizkor, zuek enazuten lehenak, Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Mediterraneoaz gain, zein itxasotan ere baina zaitezke Egipton? Atlantiko. Itxaso gorrian, zer da zuretzako zure anaiaren semea? Iloba. Iloba. Ze herrialdetan dago Lakandona, Oiana? Venezuelan. Mexikon, ze metalezko egitura dago Gorbeia mendiaren tontorrean? Burutzea. Bai, oso ondo. Ze erakunderen idazkari nagusia da Idurre Eskizabel? Paso. Euskalgintzaren kontseilua, zenbat bokal ditu Kazkazuri hitzak? 4. 4. Ze saltoki motatan ezagutzen dute elkar Notting Hill filmeko protagonistek? Liburuten da baten. Oso ondo. Benito Lertxundiren kantan ze esaten dio Loretxoak umeari, jaio naiz libre izateko eta ez? Loturik egoteko. Oso ondo. Ze ordena erligiosateko fraideak daude Arantzazuko santutegian? Frantziskanoak. Ondo. Ze belar behar duzu pesto saltxa prestatzeko? Paso. Albaka, Arriaga antzokian bazaude, ze hiritan zaude? Bilbo. Bilbon. Zein da Zipreko hiriburua? Nikosia. Ondo. Zein futbol talderen ereserkiaren hitzak idatzi zituen Juan Anton Zubikaraik? Atletik. Atletik. Ondo. Zein euskal idaznerena da Babilonia eleberria? Bai? Atxaga. Juan Mari Irigoyen, egal egiten duen zein txoriri eskaini zion abesti bat itoizek? Txantxangorria. Ondo. Nork zuzendu zuen Laranja Mekanikoa filma? Paso. Stanley Kubrickek. Eta nork zuzendu ditu Black is Beltza filmak? Fermin Muguruzak. Ondo. Zein taldek irabazi du Herri Urratseko lehen musika maketa lehiaketa? Paso. Muga zero. Noiz ospatzen da Finlandian emakumearen eguna? Maiatzak baten. Martxoaren 8an. Ze produktu biltzen zen egungo Azkuna zentroko eraikinean?
Garia. Ardoa, jarraitu esera zarra, asko esan, gutxi. Egin. Ondo. Ze hiritakoa da Panathinaikos saskibaloi kluba? Paso. Atenasekoa, zein gorputz organotan botatzen dira kolirioak? Begitan. Ondo. Ze egitura geologiko ikus dezakezu Zumaiako Itzurun hondartzan? Frisa. Ondo. Zenbat herrialdek dute euro moneta ofizial gisa? 14. 20. Asiako zein herrialdekoak dira jatorriz Siam darkatuak? Paso. Tailandia, abaltzizketan bat zaude, ze lurraldetan zaude? Gipuzkoan. Gipuzkoan. Zenbatekoa da bez arrunta Lapurdin, Nafarroa berean eta Zuberoan? 20. 20. 20. Zein euskal hiriburutan dago Muserola auzoa? Iruñan. Baionan, ze kolore ateratzen da zuria eta gorria nasuz gero? Arroxa. Bai! Arrapatu gaitu! Arrapatu gaitu sokatira bikaina! Perutan nahi gero eta beto, sokatiran be eusten, baina denpora. Arrapatu gaitu gorbe. Zemauz, Peru naia. Ondo, pixkanak. Ondo. Urrengoan. Finalik ez, baina programa osonak egiten, eutxerri, hau pasuek. Gregorio eta Xanti, Belauntzako Blues Brotherrak. Ja, ez dizen asko, ez da? San Gregorio eta San Xanti ere bai. Zerbait badago, energia bereziren bat. Platoa ere konkistatuta daukazuera bat. Zenbat final jarraian, Bai. Horrekoan oso gertu izan ginen. Bai. Horrezko galderan erantzun zuzen bakarrera zakua eskuratzeko. Urduritasunak, Bai. momentu honetan, bai. Eta arrezkero gainera zakuak pixkat gora ere egin du. Erne, gaur, jokoan, 110.000 euro! Sabela horrela urduri. Bai, betanok be. Txintxarriak, sabelean, ez da? Alegiko publiko, batzuek! Deialdi egin. Txintxarria, aplikazioa! Gurekin bat egiteko aplikazioan. Gregorio Santi galdera bat, baserrikuk edo sari, Ingurukoak bai, ez da? Inguruko bai, baserri izan. Etxea baserri izan bere garaien, baina gu bizi ginen etzen baserri. Bale, arira datorre, dinot. Baserria esate baterako etxe bizitza bat alako. Bai. Elizara joaten zari, Ba, ni bai. Bueno, Ni gandero. Elizara bai, baina mezetara ez. Beraikin bata, baina ez da etxe bizitza. Ez da? Bueno, depende, apaisa, bueno. Bueno, Bale, igual bai, bale. Igual ez da izan adibiderik onena. Baina ulertu da, ez da, Gregorio Santi? Sorte honon, bikote. Gaur, galdetuko duguna. Etxe bizitza eraikin tradizionalak dira. Etxe bizitza eraikin tradizionalak dira, denpora. Janou. Hanok. Bai. Trulloa. Bai. Pagoda. Ez. Palafitoa. Ez. Mandira. Bai. Tipia, bai. Tipia. Pazoa. Bai. Bai, pazo de bioa. Bai. Palestra. Ez. Jurta. Bai, oiga, Mongoliak, bai. Garai edo horreoa. Ez. Txuruata. Bai. Ia, maikakoa kokatuta. Nola dagoen, egiaztatu egingo dugu. Bi akatz bakarrik. A ver, igual kendu behar dugu. Txuruata igual Txuruata kendu, eta... Bai, estatu. Bai. Bai, txuruata bat lagun. Orduan, mandira kendu. Palafitoa igual da? Ba, jarri, a ber, eta sustendu. Zema kendu estan? Beste bat. Bai, estatu emaiozu. Akatz bakarra dago. Pagoda ez da, palestra ez da, garaiare ez, seguro. Bueno, hemen dit bat kendu behar du, janok, seguro dala. Ez da gindik ezagizuk esan. Igual, kendu janok, besteak, edo mandira, janok edo mandira kendu behar du. Bi aukera baldezkin. Ez, a ver, kendu bat, ez... Zain, trulloa? Ez trulloa bada, hau da barikoa. Janok? Bueno, janok, bai. Kendu janok, venga. Kontzeptuak kokatuta, errepasatzeko, denpora Itxo. daukazue. Ez janok igual ez, txon. Orduan, mandira kendu igual. Bai. Eske janok, bestia, palafitoa bai da. Tipiare bai, pasoa, jurtare bai, edo txuruata esan dugu. Txuruata baina kendu dut, ondo Ba, orduan horrela. Mandira ez. Ez.
Hola, Janok, bai. Beste palestra, ez da? Como palestra da... Ez, da gimnasio bat. Zakit. Hola. Hola, bai. Bueno, ya. Ja ezin dugu zer egin. A ber, liatu dugu. Gregorio eta Santi. Amaikako osatu dugu, urrezko galdera. Bai. Bai. Ondo begiratu, Bai. bi egitura mugikorrak. Vale, Dira, denbora. jurta mugitu korra da. Eta tipiaren mugitzen daude indioena apatxena eta horrela. Baina behitxu besten bat. A ber, trulloa... trulo ezin da mugitu. Palazitaz ezten, bandire... Mugikorrak. Eraikin mugikorrak, ez zuetan galdea? Eraikin. Ez dira egitura finkoak, bi mugikorrak dira. Txuluak, tipia mugitu iten. Azkar? Eta tipia, venga. Gregorio eta Santi. Zemoz? Bueno. Hola, ezer, hola... Finkorik ez. Egitura finkorik ez. Hoi da. Ariketa ondo egon da, akats batera egon gara. Bai, baina... Kor, Janok... Garaia, ez dugu etxe bizitzatzat hartu, zuzena da? Bai. Zerealen, elikagaien eta lanabesen biltegia, oita. Ez, etxe bizitza. Palestra bez. Erromatar garaiko termetako erdiko patioa, gimnasio modura edo erabiltzen zuten ura. Truloa esaten ibili zara, Gregorio? Ahoskera ere. Apulian, da honen. Eraiki nola borobilak oso politak. Baiezko eremuan. Italiako antzinako etxe bizitzako bai, kare arrizkoak. Palafitoa. Bai, supervivientes en dejar. Bai. Claro, bai. Venezuelako Ainu komunitate indigenak asmatutako etxe bizitza. Kanboitu eten da? Txuruata. Eraman dugu, ez eskora, ekarri dugu baiezkora. Bai. Venezuelako forma zirkularreko etxola mota bat da. Hasieratik leku honean egon dalako. Pasoa. Galizikoa, ez da izango da. Batera aipatu duzuzuk. Ulloa, pazo ulloa. Baiezko eremuan. Bai? Galiziako jauregitxo tradizionala bai. Nobleen etxe bizitzak izan ziren. Tipia. Bai, Amerikako indioena, ez da. Bai? Animali larruarekin, zutoinekin egindako estalpeak dira. Pagoda. Zer da? Erligio zentro Bai, bat. Japonen eta templua, ez da. Biziko da monjeren bat? Ez. Horrez. Ez esko eremuan pagoda zuzena da? Asiako eraikin erligiosoa bai, gehien bat budistentzat. Jurta esan eta zer datorkizu burura? Mongolia. Bai? Etxe bizitza? Asiako erdialdeko herri batzuetako bizilekua da bai. Egurrezko hormak, animali larrua eta bar. Bemen txauko dugakoa? Bai. Janok, janou. Entzun, Santi, zukorean egon zara. Bai. Ba, bertan, dago. Janok? Jo, ba, ez nahi zeon. Korean bai. Zer da, masajetxen bat? Ez dakit. Ez dakit. Horra joango zinen. Masajetxo bat. Bai, masajetxen. Baina, japien ez. Normala. Tensioa baretzeko, ondo, tertulia hau. Etxe bizitza tradizionala izan beharko litzateke aldaketak hortxe egon direlako. Koreako etxe bizitza tradizionala, bai? Asmatu dugu, ez? Bai.
Hala da, bai, Koreako etxe bizitza tradizionala, berotzeko sistema berezia erabiltzen zuten, lurra bero mantentzeko. Azken aldaketa egin duzuena, aldaketa bat egin behar zen, eta Mandira esesko ekarri dugu zuzena izan da. Eta maikako azuena da! 500 euro! Gregorio eta Santi! Como son nómadas. Bestea participiare, bai, zango nuke baina. Gregorio eta Santi, 500 euro. Biderdi egin dugu. Zailena, edo ez? Ez. Eta gila zer dan zaiena. Galderaren erantzun bikoitza beharko genuke. Etxe bizitzekin ari gara, eta bestelako eraikinekin. Orokorrean galdetu dugu, ez da etxe bizitza izan behar galdetzen ari garana. Bi ez dira egitura finkoak, mugikorrak dira. Zer? Nik esan nuke jurta bai, ze da nomada herriena eta juten dian mugitzen, baina... Eta tipi bat jasotzeko oso... Baina... Bai, mozorretan bai, 2 seconds. Ai, Dios mío. Pausuz goaz, Gregorio Santi 110.000 eta 200 euro ditugu 1000 luzeko zakuan. Historia egingo genuke, gure aldetik beba, inoiz ez dugu euki hormeste diru banatzeko. Zeuek jasotzeko beba. Jurta. Bada. Mongoliako komunitate nomadek erabilitako aterpeak. Bai. Gregorio gaipatu bezala. Begiratu aukerak beti esaten dira zuelako, hau da. Ez, oain nik ezakit. Orain esaten dugu tipia dela. Bai, nik mugitzen dala, osea, animalien, bufaloen atzetik jutetzian, eta igual, eta... Nire teoria fantastiko. Gregorio eta Santi urduri? Oso. Bai. Gregorio eta Santi! A ver, Iazkietan John. Gregorio eta Santi! 110.000 euro jokoan. 110.000 eta 200 euro jokoan. Erantzun zuzena da...